Ongi etorriak Zubiarte saiore euskara izanen da saio honetako ardatza, arlo ezberdinetako pertsoneiekin egoteko aukera izanen dugu, elkarrizketa ezberdinak eginen ditugu euskaldunen mundua hobe ezagutzeko. Kazetaritza eta euskara gaurkoan izanen ditugu hizpide, horretarako Euskal Herri Irratiko esatari batekin egoteko aukera izanen dugu, Reyes Ilintxeta gaurkoan gure protagonista. Metodoa, hori erantzuten oso zaila da, eta naiz hasiko metodo ez hitz egiten, bai? Zen bestela oso luze, joko luke. Baina, nik lehen esan dut filosofia edo horrela komunikatzea. Orduan nik esango nuke nire metodoa komunikatiboa dela. Eta komunikatiboa beti ikaslea ardatz hartuta, ezta? Ikaslea da importanteena pertsona, eta pertsona horrek komunikatu behar da. Orduan, nik esango nuke metodo praktikoa eta komunikatiboa. Hizkuntzak ikasiko dituzte hitz eginez, erabilez. Orduan, berehala hasten baldin badira hitz egiten, naiz eta ez jakin edo erabiltzen, pertsona bera ikaslea konturatuko da behar dituela gauza batzuk, gabezia edo falta batzuk dituela, eta galdetuko du, eta hau nola esaten da edo zer egingo du. Orduan, galdetuko du eta beharko da. Nire metodoaren oinarriak dira, metodoan erabili behar dira laguntza asko, ezta? Irakaslearena eta beste pertsonen laguntza. Horregatik, metodoan oinarriak dira beti lehendabizi pertsona, irakaslea, taldea, zen azken batean irakaslearen gandik edo besten gandik gauza asko ikas daiteke. Eta nola? Behar horiek sentituta egoera natural batean, klasera guk bizitza errealeko gauza guztiak ekarri beharko ditugu. Eta egoera normal batean haiek nola hitz egingo duten, nola ikasiko duten. Klasean, esan dut, klasera ekarri beharko dugula realitateko ariketak edo gauzak. Horregatik, hizkuntza bat ikasteko edo, beharrezkoa da hitz egitea, noski, komunikatzea, zerbait idaztea, irakurtzea, entzutea, eta bar. Ni horregatik gustatzen zaite, eta nik esan dut ikaslea ardatz hartuta, ezta? Orduan irakasleoi interesatzen zaigu lehendabizi jakitea ikasleak edo pertsonek zer nahi duten. Zergatik ari dira ikasten, zer espero dute eta bar, Niri gustatzen zait, lehenengo klase egunean onelako ariketa hau egitea. Ez dakit ongi ikusiko den edo, baina nik beti galdera hau egiten diet ikasleei, ez? Euskara, zer da euskara zuretzat, Eta begira, hemen ikus ditzakegu haiek emandako erantzun batzuk, ez? Euskara, erronka, nortasuna, ametsa, helburua, ez? Euskara hizkuntza, batek esan zuen euskara arrobia da, ezta? Arrobia, zerbait, harri bat landuk eta bar. Orduan nik ideia bat egiten dut. Zuk euskara zertarako nahi duzu, zergaitik ikasi nahi duzu euskara, ezta? Batek esan du aita, eta horrek esan du ni aita naiz, eta seme-alabei transmititu nahi diet euskara, eta bar, horrekin ni egokitzen naiz ikasle bakoitzak nahi duenera, eta horren arabera klaseak antolatzen ditut, zerbait praktikoa. Eta gustatzen zaidan beste ariketa bat, egitea gustatzen zaidan beste ariketa bat da, adibidez, galdetzea ikasleei zer nahi duten, ezta? Orduan, ikasturte hasieran, ez dakite ikusi alden edo horrela pizka bat haiek, zer eskatzen diote irakasleari eta taldeari, ezta? Zan nahi dut hori oso importanteak. Eta hemen ikus ditzakegu haien erantzunak, Batek esaten du pazientzia handia izatea, ikasle bakoitzaren jarraipena egitea, irakasleari eskatzen diot zalantzak argitzea, arauak ikastea, ariketak ematea, gogo handia eta egiro ona izatea, eta bar, Edo taldeari, nire lankideei, eskatzen diet, ez dakit harremana onak izatea, bata bestearen gandik ikastea, eta bar. Egero, haiek ere planteatzen dute bere, eta nik euskara ikasteko ze konpromiso hartzeko prest nago. Haiek konpromisoa edo ilusioak edo motivazioak. Arauak ikasteko
pres nago, etxerako ariketak egiteko, klasetik kanpo lan egiteko pres nago, edo konpromiso hori hartzen dut, egunero telebista saioren bat ikusteko konpromisoa, eta bar. Bueno, pues, hauek guztia kontuan hartuta, nik nire metodoa programatzen dut, prestatzen dut, eta materiala, eta saiatzen naiz ikasle bakoitzaren jarraipen pertsonala egiten, eta pertsona bakoitzari bere beharroiek edo ase betetzen eta laguntzen, bai? Etengabe, prozesu horretan. Nik horrela definituko nuke pizkat nire metodoa, praktikoa eta komunikatiboa, eta ikasleen beharretara egokituta. Soinu bat, takito. Metxo ahotsa dirudi, Me baten ahotsa. Motorra bat arrakat. Baita ere, hasieran. Arrakatzen bat. Bai, hasieran. motor de arranque bat. Webgune bat, El Rincón de Otxate, blogspot bat. Bikida, zer moz gure blogspota? Ja, sartu zuen komentario gehiago edo zer? Sartu beharko dugu, begizue psikofoniari buruz. Ja, egia den, gezurra den, ja horren inguruko esperientziarik duzuen, komentatu gure blogspoten, bale? Beno, hementxe daukazue bat, bai? Eta, beno, grabazio gehiago daude. Guk entzun ditugu bi grabazio, bat emakumearen susurla, eta beste bat kanpora, baina badaude grabazio gehiago, eta entzun dezakezue. Hori da. Beno, beste gauza bat egin dugu. A ber. Begira, egin behar dugu gau. Otxate, misteriosa den meka, bigarren horri aldean daukazue. Bai. Artikulua da. 2003ko udazkenean. Trebiñoko konderrian utxik dagoen herriska da Otxate. Bertara jende ugari hurbiltzen da herriak gordetzen omen dituen azalpenik gabeko fenomenoen bila. Hurbil ikerketari egingo dugu, orduan bi talde egingo ditugu, seinaka, bai? Eta testua zatituta dago, zuetako bakoitzak testu zati bat hartu eta irakurri. Eta, beno, joango gara bidatzen eta kontatzen eta horrela testu osoaren jabe izaren gara, bai? Zutik jarri nahi bat dut, 3, 4, 5 eta 6. Bat, 2, 3, 4, 5 eta 6. Zer jakin nahi duzu? Aurkitu duzu?
Bat bi hiru esiri hemen. Tabi. Bat bi eta hiru zuek hemen esiri. Eta zuek bat bi... Altxatu, jati isen aurrean. Auskalo. Orain, irakurri duzuena kontatu behar duzue, bai? Eta entzun behar duzue berriro ere, beste bat. Kanpokoak bakarrik mugituko dira. Kanpokoak erlojuaren norabidean mugituko dira, bai? Eta gero, kontatu behar dituzue bi berri. Irakurri duzuena eta lehendabizi entzun duzuena. Kanpokoak mugituko zarete berriro. Eta berri berberak kontatu behar dituzue. Bakarrik bi berri kontatu behar dituzue. Irakurritakoa eta lehendabizi, Ramon, ez dira zulako zurik egiten. Bai. Eta lehendabizi entzun duzuena. Oiek bakarrik, ez nahaztu, bale? Orain, bakoitzak baditu 2 minutu bere berria kontatzeko. Bale? Venga, 2 minutu. Beste eta nirea. Begira. Jarri ziren psikofonia. Lehendabizikoa izan ze Austriako ornitologo bat. Eta txoriaren soinuaren grabatu zuten geratzen ziren ahotsak erregistratuta. Eta gero, bere hildako amaren ahotsa agertzen da grabadorean. Eta hortik aurrera grabatzen zuen, bilatzen zuen, ahotsaren soinua. Gero, erabiltzen du trabatu hori, ean nor dagoen jendearen soinua. Gero, beste austriar bat jarraitzen zuen ohitura hori. Eta gaur egun milaka psikofonia erregistratuta daude. Eta fenomeno hori teoria ugari dago. Alde batetik, batzuk pentsatzen dute hildakoak soinua direla. Beste batzuk, hori. Nirea da azkena, zaten du gauza celebren celebrena Espainiarra protagonista izan zuen. Arakan Gasteizondoan dago, han zegoen armadako base bat, eta gau batean atera zuten maniobrak eta hori. Osatetik gertu ariketa militarrak egin zutenean karro blindadoak beste lekuan ez zuten komunikatu. Orsate ondoan? Bai, ez zuten behar
komunikazioa egitea, haien artean. Orduan, Pandora izaten zuela. karbohidratoak egin ziren galdetu. Bai. Eta pesatu zuten galdetu. Zegoen nora joan eta komunikazioari gabe joan ez zuten hitz egin, nora joan eta zer egin edo. Estrabutarra agian harrapatu zuten karro hori. Argazkiak edo psikofonia, grabatzen. Bueno, pues sin más. Mundu guztiak edo gehiengoa otxotik dira zer grabatzen dago argazkiak asko tipo psikofonia. Bueno. Psikofonia lortzea da eskauts. Litzateke lehen Joaten da, gehiengoak hori psikofonia gartzen. euskal psikofonia, ez da? Euskal psikofonia. Bai, eskuko ginipia. Hala, gazteizko teknikari. Bueno, bukatu... Bale, gatzen den herria, eta zein guztia bete eskubitara. Goiko hemen, da zuko. Eta orain... Bueno, a ver, ni hasiko naiz erradu, inor. Bi berri kontatzeko. Ja. Psikofonia beste, txalpizka. Orduan. Idatiko bi psikofonia dorre batean. Dorre antzinako elizaren dorre batean entzun zuen soinua. Lehendabizikoa amaren soinua. Baina, a ver, zer esan du gaztelaniaz? ¿Qué hace la puerta cerrada? ¿Qué hace la puerta cerrada? Horrela, ¿qué hace la puerta cerrada? Eta beste soinua, badirudi, umearen soinua. Esaten du, Pandora edo kanpora. Entzun dugu, Pandora, kanpora, ez daki zein den zehatz mehatz. Batzuk esaten du Pandora esaten dutela eta beste batzuk kanpora esaten dutela. Gauan grabatzeko soinua, gauan grabatzeko. Torre batean jarri zuten grabadora eta goizean hartu zuten grabadora eta hiek bitartean entzun zuten soinua. Grabatu zuten soinua. Hori da, beste bat berdin. Geratu zen ez Desagertuta. Inor ez zekien non zegoen karro de kombate hori. Geratu zen arradio hori gabe eta hori. Bueno, badirudi otxate herri hori madarikututa dagoela. Mila zortziehun eta hirurogeian
epidemia bat gertatu zen herri horretan, viruela, bai? Eta jende erdia hil zen. 4 urte geroago tifus epidemia. Eta 10 urte geroago kolera. Horrezegatik, eta jende guztia hil zen. Horrezegatik jende esaten du herri hori madarikatua dela. Madarikatua esaten da, madarikatua dela. Carros de combate eta dela. Eta bueno, kontzatu horretatzen da. Adibidez, Bueno, mila bederatzean laurogeita batean, Prudencio Muguruza gazteterra zen eta bere txakunarekin paseatzen ari zen. Eta objektu bat ikusi zuen, zeruan ikusi zuen. Objektu ez ezaguna, bola itxurako eta argazkia egin zuen. Eta argazkia zabaldu zen. Eta uste du jende askoren ustez fraude bat zen eta beste bide batzuk hartzea asko zen. Aldiz, sustatzeko asmoz eta batera garatzen denean ikusten da dorre bat. Eta dorre hori zen Elisa batena, bere garaian Mikel ziren atera asamblea eta kanpainatik. Bueno, eta beste talde ezaguna aigatu zen, kamara honekin eta material honekin grabatzeko eta mikrofonia gartzeko. Eta, hori da, eta ez dakiz, alabatzen zuten ala ez, zer, pero dute hori otzaten gehiagoa joaten dira hori alabatzen mazgoekin zela ostuak eta besteak otarrazik dela gauez dendan eratu ziren. Burriz dendan kanpaina dendan eratu ziren. Eta oso ospetsua zen hori, eta, eskenean ez dakite zer den benetakoa, bola bat, kaskarra bere nabaritu. Ez que Burgosien sartu Treviñoko konbandiek barren sartu zen Treviñoko barren abierkoen ahora eta bi camino
A ber, nik ez dut irakurri, niri esan, ez jartzen duzu. Itzak ez dut esan. Nola grabatu zuen bere amaren ahotsa? Pues hori ez da esaten. Berriro, errepikatu behar dituzue bi historia. Lehendabizikoak. Hori da. Bi, irakurritakoak eta lehendabiziko Entzun duzuela. Errepikatu behar dituzue horrein. Bai, 4 minutu bakoitza. lehendabizikoa eta azken hori eta zeinak zeigarrena da. Lehendabizikoa. Espainiako lehendabaiaren arabera, jaten baten Treviño konderna eta llegatzeko nabaritzen da ja errepidea asko txarragoa dela. Bueno, hau gara, txartera, eta ezin da llegatu txartera jo herri batean, dicho, San Vicentejo, eta hortik ja oinez. Bidea, bueno, dago bide gurutze asko eta orduan lehendabiziko aldiz aukertzen zara, eta baina ja, nola hirugarren aldiz arai joaten garen ez, ja, zuzen joaten gara. Ailegatzen da Prado batera eta ikusten da dorre bat. Dorre hori zen txarra bai. Eta dorre hori zen Eliza batena, Mikel Deunari eskainitakoa. Da, eta ziuan zuen eta grabatu zuen hor eta probatu zuen zientifikoki agertzen zuela gizon hori zen da austriarra. Gizon hori zen Estonia. Bai, egon zen Estonia. Grabatzen. Gero mundu zen, zeratu zuen, zer egin zuen. Eta gero jende batzuk, psikofoniaren bila jantzen mundu zuen. Ez da hortik, formatuan zen Austria. Eta gara, zabatu zuen, hau bia zen. Eta gero, badago beste bi teoria. Batek, jende batek, zinezten du beste munduko tokiatzen den deia, eta beste batzuk zaten zuen baizik eta animatik, barrutik agertzen zuen bere barrutik? Bai, psikotik zela. Hau da, irakurri eta entzukuna nada Euskal Otsate, erdia eta behin ziren aztetan bat zein dira ziren ara kanpina jarri zuten Euskal Psikofoniaren aurrean egongo likoteke esaten du. Eta hori da. Ze gertatu ziren? Armada Espainiara. Badakizu haraka. Bai, dien artean, entzun zuen psikofonia. Hori da, Luisek esan
kanpoa. Haiek barru. Eta, bueno, beste pertsona platillo bat bezala, odei arraroa, badirudi odei arraroa. Azkenean, bueno, pues, fraude edo realitatea. Bai. Ikermen Antolatu zuten ariketak liburu beste kasuetan prudentzioarena eta beste kasuetan liburua azalpen Ez dakite Pandora dela edo Pandora. Bai, batzuk pentsatzen dute Pandora, entzuten dute Pandora, baina beste batzuk Pandora. Eta, bueno, Juana kontatu dit, gertakizun bat da, eta ez dakit zen Prudentzio, hori batxean eta batean txora bera, Prudentzio muguruza gaztiztarra bere txakurra ibilizen paseatzen gauean eta batean borobindu eta objektu bat ikusi zuen egan eta argazki bat atera zuen. Eta argazki hori famatua dela. Eta agertzen da komuni programetan agertzen da eta bi zuhaitz lehorrentzio eta hori ematen dute herriari itxura bat lubre etxura bilduko itxura. Eraiki guztia eta bakarrik daude Interesgarria iruditzen zaizue? Sinesten, baina, bueno. Jesus, bukatu egin duzue? Ja, berri osoa dakigu. Berri osoa dakigu. Orduan, zer komentatu nahi duzue? Primeran. Zerbait berezi egiteko. Eta orduan uten dira eskofonia gala? Bai, oso serioa. Dela, zuek zehazte duzue? Ni, tontakeria bat dela segati herri madarikatua. Viruela, tifus eta kolera, baina segidan. Orduan, geratu zen herria biztanlerik gabe, bai? Eta horren esaten dute jendea herri madarikatua dela. Hori ja, seguru aski historia bat dela, bestea da tontakeria. Psikofoniarena tontakeria. Zuek ala uste duzue? Izan dira ez leku guztietan, eta hor dago, eta gero kondairaren arira, pues bai, batzuk hor hartzen dira ikerketan, ala sinisten, ala ez, eta gero beste batzuk gehienak horren arira, pues
txantxa moduan, pues ez dakit, bongi pilo bat hartu eta ara joan eta entzutera eta juerga moduan. Gauza bat da, juerga egiteko, baina beste gauza bat da, nola Espainol Armada alde egin zuen beldurrez beteta, handik. Un serioa, zen. Armada Espainola handi joan ziren beldurrez beteta. Eta hori oso serioa. Otxatetik joan ziren beldurrez beteta. Ies egin. Ala errandit. Ala joan zen maniobra egitara, baina gero beldurrez beteta joan ziren. Espainiako armadaren trebetasuna. Bueno. Baina zer desagertu zen? Bi orduz, geratu zen komunikazioari gabe. Norbaitek hartu zuen tankea, eske... Inkomunikatu da. Oea, mister. Baina bakarrik desagertu zen tanke bat. Desagertu? Tanke bat desagertu? Tanke bat desagertu? Tatzen dela. Bueltatu ziren, etxera. Bueltatu ziren? Ese novela, hori kontatu. Nor kontatu? Kontatu diot, baina hori. Baina zera entzun duzu. Hori, kasu zelebrena izan zen. Kontatu hori, bera niri ez dit kontatu hori, Gauza desberdinak kontatu dit. A ver. Baina zor niri hori kontatu zin. Nire entzun dudana, celebrena. Izan zen, a ver, Arakan militarrak joan ziren... Arakako militarrak. Arakan bada bai, militarrak joan ziren Otzarte ondoan maniobrak egitera. Bai? Eta han zeudenean tanke bat tanke bat desagertu zen bi ordu desagertu da izan. Erritik batek hartuko zuen eta ospa egin zuen. Orduan, desagertu zen konpainia esea, bueno, desagertu ere. Bai, hori. Otxateki gertu, ariketa militarrak egitera, bai? Eta lau ordu egon ziren komunikazioari gabe, haien artean, eta hori kontatu. Zera itzuli zirela karro blindatuak beldurtuz. Beldurturik, oza, orduan. Soldaduak edo militarrak beldurtuak gelditu ziren. Lau orduz. Orduan, ezin... Lau orduz azalpenik. Baina ezin da arrazonek miralia izango zen. Eta gaurkoan irrintzi dorrera etorri gara, gaurkoan gainera egun eguzkitxo atera zaigu hementxe Iruin herrian eta lekua proposa polita eta berezia, Reyes, arratsaldeon. Arratsaldeon, Larraitz. Eta, bueno, eskerrik asko gonbidapenagatik. Gaurkoan gu zuen txokora etorri gara. Bai, gero nahi baduzue aterako gara terrazara eta ikusiko duzue ze ikuspegi ederra dugun hemendikan, Iruin herri osoa ikusten da. 13. solairu honetatik, irrintzi dorre honetatik, eta oso polita zinez. Bueno, konta eguzu pixka bat, hementxe euskara, lanbideak uztartzen ditugu, horren inguran hitz egiten dugu. Jendeak denetarik pixka bat kontatu digu, euskara eta bere esperientzaren inguruan zenolako bizipenak izan dituzten. Konta eguzu, euskara, noiztik dago zure barrenean, nun ikasi zenuen, ama hizkuntza duzu, ala ez? Bai, ni euskaldun berria naiz. Ni hasi nintzen euskara ikasten, unibertsitatean hasi nintzenean, kazetaritza ikasten hasi nintzenean, urte berean hasi nintzen auzoko euskaltegian, Aikako euskaltegian, Arrosadia auzoan, hemen Iruinean, eta horrela hasi nintzen. Betianik gogo hori baneukan eta gure familian euskaldunak izan dire, amatxi, aitatxi, gure gurasoen belaunaldia ez hor moztu zelako, ez da? Familia askotan gertatu izan den bezala hemen Nafarroan, momentu batean belaunaldi batean moztu egin zen raso, eta gure etxean amaren partetik hori gertatu zen.
haiek zaraitzuarrak dira, espartzakoak, eta hoxe, amak tamalez ez daki euskeraz, hitz solte batzuk, baina besterik ez. Baina euskera presente izan da beti, etxean, auzoan, Iruñean, giroan, leku izenetan, gure izenetan, gure abizenetan, eta horregatik nik banuen gogoa ikasteko, eta aprobetxatu nuen unibertsitatean hasi nintzenean, ikusi nuen karrera etzela sobera gogorra, garaiatan bederen, orduan esan nuen, badudan ez orain denbora, aprobetxatuko dut. Eta hori egin nuen, karrera eta euskera ikasi aldi berean. Beraz, ez zenuen aukerarik izan zure ikasketak euskaraz egin alizatzen? Ez. Dena gaztelaniaz. Hori da, gaztelaniaz, eta inguruan ere ez neukan, hola, familian edo lagun artean euskaldunik ez nuen, beraz, dena berrian iretzat. Beraz, ez duzu zaraitzuko euskeraren jakintzarik, izan duzu hitz solte batzuk, etxean erabiltzen direnak, eta gero ikasten dituzunak, baina oso gutxi tamalez hori galdua dago, eta orain gaztek eta aurrek hitz egiten dute, baina batuaz nik bezala. Oso ongi. Bueno, zenbat urte daramatzazu kazetaritza lanean? Kazetaritzan, karrera bukatu, baino lehenago hasi nintzen hemen, hasi nintzen praktika batzuk egiten, gure gelan bat zeuen lagun bat, Gipuzkoarra, oso saltzeroa, eta esan zion batzuei, aizue, badaula hemen Iruñean euskaraz aritzen den irrati bat, eta zergatik ez goaz eta galdetu praktikarik zerbait egiterik ote dugun, eta Euskal Herri irratia ditzen da. Eta nego, aizu, Euskal Herri irrati hori da nik egunero entzuten dudana, entzuzen ere belarria egiteko eta ikasteko euskera, eta orduan etorri ginen, hasi ginen salseatzen, gauza batzuk egiten, eta oso gustora egia esan. Eta nik gelditu nintzen, eta karrera bukatutakoan hemen segitu nuen kontratatu gisa, langile gisa. Komunikabide askotan egoteko aukera izan duzu, Euskal Herri? Batzuetan praktiketan edo lan ordezkapenak egiten, eta ibili nintzen zer irratian, Iruñan, Bilbon ere, ibili nintzen Radio Nazionalean, ibili nintzen Telenavarran ere olako ordezkapen txikitxoak egiten eta olako gauzak egiten. Eta gero, prentsa idatzian ere, batez ere aldizkarietan, ni ari naiz ere Zeberri aldizkarian, horre egiten ditut testuak, hasieratik horre urte handana eman dugu. Eta, prentsan bestelako kolaborazioak, orain adibidez Argian edo Diario de Notiziasen idazten dut, eta, olako kolaborazio txikiak, baina, funtsesko lana edo lan garrantzitsuena, hemen irratian egin izan dut beti. Zaila izan zen ikasketa prozesu guzti hori gazteleraz egin eta gero beste hizkuntza batean lanean hastarena? Bai, izan zen zaila, izan zen oso polita, baina izan zen erabateko murgiltzea. Mundu zaldatzea, ez? Hori da, ikasketa prozesua, euskera oso ongi jakin gabe edo erabat menperatu gabe, edo, hasi nintzen bai klaseak ematen aikan, beharra zegoelako, irakaslea behar ziren, eta deitu ninduten, eta ara joan nintzen zizurra, eta zizurren eman dituen lehenbiziko euskarazko klaseak, udaletxeko langile batzuei, oso ongi pasageroen, izugarri ongi, oso horitzapen polita, baina gogorra zen. Aldi berean hemen irratian, aldi berean azterketa prestatzen, eta hemen gainera, irratian nik askotan kontatzen dut, hemen engainatu egin duten. Esan ziaten, zu lasai, prestatu gauzak, dena idatzi, guk zuzenduko dugu, gero grabatu eginen dugu, eta dena borobil eta ongi dauenean, orduan emitituko dugu. Ni lasa, bikain. Lehenbiziko egunean, alai egin genuen. Bigarren egunean, zuzenera. Eta, oso irakasle honak izan ditut, eta baditut, Mikel Bujanda, Kike Diez Dulzurrun, zesanik ez, haiekin, ikasi dut, izugarri egunero ikasten dut, eta gozaben utxa da. Eta noski mendikan pasatzen den jende guztiarekin, euskaldun berriak, euskaldun zarrak, euskalki guztiak, eta horrela, oso, suerte hona izan dut, eta hori oso hona ikasteko, azkar ikasteko. Kazetaritzak egia esan aberasteko ez da, itune asko ematen ditu, ez? Diruz ez,
Diruz ez, bueno, batzuk bai, gure kasua ez. Gutxi batzuk bai, baina gure kasua ez da. Osangi, nola ikusten dituzu gaur egun Nafarroako komunikabideak? Nafarroako komunikabideak eta oro har komunikabide guztiak nik esanen nuke oso, egoera komplikatuan daudela. Alde batetik prekarietatea handia dago, eta krisi latza, krisi larria, nik ezaki noiztik egia esan, ze betidan nik ezagutu izan dugu, ez da, krisia komunikabidetan, baina gero eta diru gehiago behar da gauzak egiteko, eta gero eta zailago da, hori lortzea gauzak eta proiektuak aurrera eramateko. Baliabide teknikoak behar dira eta dena gero eta garestiagoa da. Oro har prekarietatea handia, oso jende gutxi ari da komunikabideetan lanean eta oso baldintza zailetan. Ez hemen soilik, mundu mailan oro har. Zer esanik ez, paperean edo egunkarietan, aldizkarietan lan egiten dutenek, orain medio digitalen aurrean, ze egoeran dauden, hori dena airean dago. Etengabe aldatzen ari da dena, oso zaila da egokitzea, oso azkar bizi behar dugu eta lan egin behar dugu, eta oso modu prekarioan. Hori alde batetik gero, noski komunikabideak enpresak dira askotan, eta helburuak izaten dira, ekonomikoak eta politikoak. Orduan, horre kazetaritza objektiboa eta irudimentsua eta lantzeko batzutan zailtasun handiak izaten dira. Orduan, panorama horretan, hemen ere, Nafarroan, komunikabide txiki asko daude, gurea bezalako Euskal Herri Irratia txikienen artean ikustu txikiena dela, eta handiagoen artean ere zailtasun hori guztiak ikusten dira. Prekarietatea, baliabide falta, lotura politiko-ekonomikoak toki guztietatik, presioak, eta bar. Eta hori da panorama oso komplikatua, oso garrantzitsuak dira komunikabideak, baina mundu globalizatu honetan oso komplikatua da lan egitea eta lan onak eta txukunak egitea. Egiten dira, zorionez, eta badira, baina oso zaila da, holako proiektuak aurrera eramatea. Krisi latza bizitzen bali maute ia komunikabide guztiak orokorrean, Euskal komunikabidek Nafarroan are eta gehiago ez batzuetan. Hori da. Hemen gure publiko potentziala askoz txikiagoa da, eta horren arabera mugitzen dira noski diru kontuak ere bai. Orduan zaila da, oso zaila, eta zailtasun gehiago noski oso zabaldua ez den hizkuntza batean lan egin nahi balen bauzu, zailtasunak dituzu noski, solaskideak aurkitzerakoan, gai batzuk lantzerakoan, informazioa lortzerakoan, zailtasunak mota guztietakoak. Oraintxe bertan nabarmendu ditugu agian Euskal komunikabideek Nafarroan dituzten gabeziak, baina indarguneak ere baditugu, ez? Indarguneak bai, nik uste dute orain urte hauek oso garrantzitsuak dira, zalantzarik gabe euskararentzat. Lehen aipatu duen bezala orain gauzak mugitzen dira izugarri azkar. Dena aldatzen doa oso azkar, teknologia berriak, lan egiteko moduak, pentsatzeko moduak, eta euskerak hartu behar du tren hori. Eta batzuk esaten duten bezala ongi goaz, behintzat trenean gaude. Ez gaude lokomotoran, azkeneko bagoietan nahi baduzu, baino gaude tren horretan. Eta olako hizkuntza txiki bat, egotea hor punta-puntan teknologia berrietan, komunikazioaren munduan, hezkuntzan, eta oso garrantzitsua da aseguratzeko hain zuzen ere bere etorkizuna. Orduan, hor, baina ezin gara lasaitu, noski, hori, hau da, eguneroko borroka, eta hoxe hor daude inguruan beste hizkuntza handiago batzuk, hizkuntza hegemonikoak, hor dago merkatua, hor daude merkatuaren legeak, oianaren legeak direnak, ez da, eta hor nagusiek beti indar gehiago izaten dute, eta txikiak jaten dituzte, orduan, etengabeko borroka horretan nahi gara. Gaur egun erresagoa da kazetaritzan eta euskaraz lan egitearena, hamarka batzuk ez, matzazu lanean eta aldatu da. Bai, aldatu da, zorionez, alde teknikoaren
aldetik behiratuta, bai, aldatu dira gauzak. Teknologia berriek erraztu egiten digute lana. Interneta, zer esanik ez, eta alde horretatik baliabide gehiago dugu, baliabide oso onak, potenteak, interesgarriak eta eskura ditugunak eta guztiak erabiltzen ditugu. Teknologia berriek mesed egiten diete hizkuntza txikiei eta kultura txikiei zalantzarik gabe. Baina, eta bestaldetik azpimarratu beharra dago ere bai, jende euskaldun gehiago bizi garela hemen Iruñerrian eta hori ere nabari da. Duela hamarkada batzuk hasi nintzenean, ni duela 22 urteia hemen irratian, goratzen dut, hori oso zaila izaten zela, solaskideak aurkitzea egunero saioak eta egiteko, elkarrizketak, albistegiak eta kasik izaten zen eizean ibiltzea bezala. Zuatatzen zinen kalera, euskaldun bat ezagutu edo ikusi eta kasik engantzatu eta etorri irratira hitz egitera. Zertaz! Berdin zaitze, zertaz dakizu edo zein esatzen zaizu, horretaz mintzatuko gara. Eta orain zorionez, aldatuz joan dira gauzak eta erraxago da aurkitzea jende prestatua edo zein gauzari buruz hitz egiteko edo hitz egiteko gogoekin ze. Alde horretatik ere, nik uste dut gauzak aldatzen ari direla, garai batean euskalduna konplejatu asko eta asko izan direla, badirela ere gaur egun, baina nik uste dut gutxiago, eta euskaldun zahar askok ez zuten hitz egin nahi komunikabideetan euskaldun zarratzielako. Eta euskaldun berri askok berdin ez zuten hitz egin nahi euskaldun berriak zirelako. Eta orduan gu hor lanean aitu gara beti, prestigio hori lantzeko eta esateko jendeari garrantzitsuena dela komunikatzea. Informazio ematea eta komunitatea trinkotzea, euskaldunun komunitatea trinkotzea. Gero, jaten duzu largatibo bat, edo esaten duzu lazakiz ere beste modu batez berdin dio. Gainera, euskalki guztiak zoragarriak dira, ongietorriak dira, euskalki guztietako hitzak, eta batu ere bai, alde horretatik guk ez dugu inolako arazorik. Baina hori, lan terapeutiko, psikologiko hori ere, egin behar izaten dugu, hain zuzen ere, jende animatzeko. Osongi, elkarrizketa asko gelditu dira egin gabe? Euskaraz lan egiteagatik? Batzuk bai. Asko, agian asko dira, zekao. Zorionez, hemen, dirurik eta baliabide eta asko ez dugu, baina ideiak bai. Eta gauzak egiteko gogoak ere bai, orduan buruatzen zaizkizun gauza guztiak ezin dituzu egin. Gustatuko litzaizuke, bai, ezaki norekin elkarrizketa marabilosu bat egitea euskeraz, baina justo profil horretako pertsona ez da euskalduna edo ez daki aski halako elkarrizketa bat egiteko, sakon bat egiteko, orduan bai, gauza batzuk hor gelditzen dira. Eta gero beste maila batean politikarien artean edo erakundetako ordezkarien artean, gauza jakina da, oraintsu arte oso gutxi izan direla euskaldunak, orain aldaketa gertatu zenetik gehiago direla, baina alde horretatik ere zailtasunak noski nahi duzun guztia landu alde izateko. Aldaketarik ikusi duzu euskararen erabilerari dagokionez komunikabideetan azkeneko urte hauetan? Bai, aldaketak izan dira, alde batetik hori, hautetsi eta ordezkari ofizial gehiago eta langileen artean erakundeetako teknikari edo ardura postua dutenen artean euskaldun gehiago dago. Eta hori eskertzen da izugarri, telefonoz deitzea eta lokalizatu alizatea, pertsona prestu bat, gai bat buruz hitz egiteko hori eskertzen da. Eta gero bestetik, lehen informazioia guztia iristen zitzaigun erderaz, gauza gutxi batzuk euskeraz, eta alde horretatikan esfortzu bat egiten ari dira erakundeetatik eta enpresetatik eta arlo desberdinetatik informazioa modu elebidunean gutxienez bidaltzeko. Eta hori ere
oso garrantzitsua da azken finean guretzako, bueno, pues, lana errazteko modu bat delako. Hala ere, pentsatzen dut egunean itzulpen batzuk egin behar direla, ezta? Batzuk ez, asko. Gaur egun asko egiten dira, beraz duela 20 urte ez dut imaginatu. Hori da. Dena itzulpena. Bai, lehen zuzenean, bueno, pentsa ezina zen, orain ja, bueno, hori komentatzen ari garena, ez da, igual ohar ofiziala, gehiago, ala eta guztiz ere beti moldatu behar dira testuak, moldatu behar da informazioa, egin behar da, testuaren moldaketa batzutan ere, kasu batzutan ere itzulpena, egin behar da, oso testu ez dakit administratiboak baldin badira, edo oso, bueno, zailak ulertzekoak, eta hola, pixko baten euskara arruntera, hau da, pertsonen izkerara moldatu behar dira, itzuli behar dira, jendeak ulertzeko zertaz garen, eta alako lanak egin behar dira, baina nabaritzen da gehiago. Oraindik ez dena, eta kasu batzuetan, adibidez Iruñeko udalak, esfortzu egin du, informazio gehiago ateratzeko euskeraz, baina beti iristen da pixkat beranduxago eta gutxiago. Erderaz beti lehenago eta gehiago eta euskal da. Bigarren mailan segitzen dugu horra hori ederki segitzen dugu guk ere, egunerokotasunean. Bueno, dena den iruditzen zaizu adibidez Iruñerriaren kasuan geroz eta euskara gehiago entzuten dela kalean? Gehiago hitz egiten da? Bai. Gehiago entzuten da, duela urte batzuk hasik ez delako ezer entzuten. Hori da, egoera horretatik abiatuta, bueno, orain entzuten den gutxi hori asko da, bestearekin konparatuta. Batez ere, segun eta zein alorretan mugitzen zaren, edo zein adintarteetan mugitzen zaren, gehiago entzuten da. Haur eta gaztetxo euskaldun gehiago dago, euskaldun berri gehiago dago, baina ala eta guztiz ere gehiago behar dugu, bai, ezin gara lasaitu, ezin gara gelditu. Hau da, eguneroko eta minutu oroko borroka, hain zuzen ere, euskara presente izateko toki guztietan. Baina entzuten da, duela gutxi soziolinguistika klusterrak plazaratu zuen bideo bat, eta hor aipatzen zuten nola egiten dituzten kale neurketak, erabileraren inguruko neurketak, eta azken 16 urteotan ze emaitzak izan diren, nola egiten dituzten, eta bar. Eta hor, datu bat esate baterako, hemen Iruñean, kale inkesta horietan, somatu zutela, neurtu zutela, elkarrizketa gehiago egiten zirela euskeraz, Bilbon baino. Bueno, oso datu polita da. Bai, esan batez Bilbon askoz ere jende gehiago. Bai, eta toki batzuetan erabilera behera doa, hemen Iruñerrian pixka bat poliki oso mantxo eta oso zenbakia paletan, baina gora doa. Bueno, alde horretatik zeo zer egiten ari gara. Zerbait ongi egiten ari gara, ez? Bai, baina segitu behar dugu aurrera eta segitu behar dugu belaunaldi berriak ilusionatzen. Ze hori da klabea. Euskararen kontuetan, ilusioa eta gogoa eta grina hori da motorra. Hori gabe. Batzuetan badirudi ez, aurre eta gazteek euskeraz ikasten dutenean gero euskera erabiltzera iristen direla heldutasunean daudenean, ez? Kontzientzia hartzen dutenean, zekau txikitan, eta ari gehiago hemen, ez? Haiek asko zerraxago mintzatzen dira erderaz. Baina haiei ere, informazio gehiena, telebistatetik, internetik, eta heldu zaie erderaz orduan, haientzako naturalagoa da erderaz hitzitea euskaraz baino. Eta hala ikuste dute, ulertzen dute, eta aldarrikatzen dute, logikoa da. Eta gero kontzientzia hartzen dutenean batzuk, ez guztiek, baina ikusten dutenean zer dagoen jokoan, orduan esaten dute, igual merezi du esfortzu gehigarri hori egitea, euskararen aldeko apostua eta euskaldun praktikante bihurtzen dira. Hasieran kostata eta esfortzu egina, gero eta erraxago, gauza guztiak bezala, zenbat eta gehiago erabili, orduan eta erosoago eta ibiltzen zara, ez? Baina bai, paus hori modu konstientean egin behar da, hemen ingurua erdalduna da, oso erdalduna da. Nafarroako gobernuaren aldaketa aipatu duzu lehenago, antzematen da euskararen arloan? Euskararen arloan bai, hori da, harremanetan,
Euskaraz hitz egiteko aukera gehiago dugu, lan egiteko aukera gehiago, informazioa helarazterakoan euskara kontuan hartzen dute, eta gero, diruaren aldetikan ere, saiatzen ari dira euskara eta euskal komunikabideak laguntzen. Ez gehiagi, baina, zer egiten ari dira. Hor ere, nik uste dut, argi eta garbi euki behar da ideia bat. Komunikabideen aldeko apostu estrategikoa da. Komunikabideak funtsezkoak dira. 21. mendean ezinbestekoak dira. Komunitate bat, kultura bat, hizkuntza bat sendotu nahi baldin baduzu, behar dituzu komunikabideak. Ez da florero bat, ez da paingarri huts bat, bada ezinbestekoa. Eta orduan komunikabideak sustatu behar dira. Alde horretatik, hezkuntzan bezala, kulturan bezala eta euskararen aldeko diskriminazio positiboa egin behar da. Eta beldurri gabe eta konplejori gabe. Urtetan zapaldua izan da. Beste askotan txokoratua, ahaztua edo infravaloratua, ados. Orain da momentua, pixka batean ximaurra botatzeko, ur pixkat gehiago botatzeko, aberia landare hau bizkortzen den. Lana guztiona da, eta guk euskaldunok erabili egin behar dugu, zarantzari gabe. Baina laguntza gehigarri bat, vitamina batzuk, gehigarri batzuk behar ditugu, ze justiziagatik, sendotu nahi baldin badugu zuaitza hau, behar da ongi, ongarriztatu eta ureztatu. Ikusten da, eztabaidak oraindik ere ez duela etenik, ez? Zibraskizuk ere jakinen duzu, atzokoan uste dute Uxue Barkos Martzilan izan zenean, ez? Alkateari ez omen zaila asko gustatu. Bai, tamalez, jakin badakigu, Nafarroan jende asko ez dakiela euskeraz, eta ez duela jakin nahi, hori argi eta garbi badakigu eta aspaldidanik. Baina kezkagarria da publikoki hori modu horretara esatea, farregarri gelditzea, onartua izatea eta batzuk txalotzea. Irrifarre batekin. Hori oso kezkagarria da. Ze hori da eraso bat. Hori ez da jarrera personal bat edo txantxa bat, ez. Hori bada kontu erasokor bat. Ez dakit, zurea ez dakit eta ez dut jakin nahi. Eta eginen dut ahaldudan guztia hori desagerrarazteko. Ez? Eskaten hori violentoa da. Eta, zer esanik ez ingelesa erabiltzea. Gero, gainera ingelesez jakin gabe, ze gero parlamentario handere bat joan zitzaion Miren Aranoa ingelesez. Eta, karo, Mario Fabok etzekien ingelesez. Orduan, horia sartzen gara, en fin. Bai, beti Nafarroan badugula zalaparta, ez? Kontu hauekin. Bai, horia ezakit zarzuela edo zer den hori, edo ze komedia klase den hori, baina bai, tristea da, eta neurri batean kezkagarria ere, bai. Kezkagarria normalizaziorako gehiago falta zaigulako. Bai, hori da, kezkagarria da, ikusten dugulako batzuk ez dutela ikusten euskera kultura bezala, hizkuntza bezala, zerbait, aberastasun bezala, ikusten dute arerioen tresna bezala, arma bezala. Hori da, kezkagarria. Hori alde batera utzi behar da, ez? Claro, hori, bai, hori, eta pentsamolde europearra, ez behar dugu hemen. Europa eleanitza izan da betidanik. Hemen ere eleanitzak izan gara betidanik. Zergatik baztertu, hizkuntzak, are gehiago gureak, betidanik gureak izan direnak, ez da kasunetan euskera. Noiztik hitz egiten da hemen euskera, ze galdera klase da hori, hemengoa da, ez da inondik etorri, ez da sortu hola bapatean. Orduan, esan nahi dute, pentsamolde hori, orokortzen ez den bitartean, komplikatua izanen da hitz egitea. Hola, hitz egitea normal, ez? Gauza desberdinetaz ari garelako solasean. Gu kultura ari gara, hizkuntza ari gara, giza eskubide ari gara, bizi kalitatea ari gara, kultura, hizkuntza, ateak zabaltzea, ekologia, planeta, eta aurrera egitea pertsonak itzakiak bezala, hori da, ez? Gure helburua,
eta beste batzuk ari dira, trabaki hartzen, mozten, erabat beharrezkoa ez den guzia erditik kentzen, hori da oianaren legea. Teoria horren arabera, beharrezkoa ez den guzia sobran baldin badago, produktiboa ez den guzia sobran baldin badago, pues guazenak atzera adinekoak, guazenak atzera, pues ez dakit, ez gaitasunak dituztenak, produktiboak ez badira, zetako nahi dituzu. Hori ez da humanoa. Egia esan, ez. Mila esker, Reyes, eskerrik asko oso interesgarria benetan zure esperientzia kontatzarena. Ongi izan. Oso ongi, gauza bera, zuentzat ere. Eta zorionak egiten duzuen lan guztiagat. Eskerrik asko, eta orain larraitze joan gara terraza ikustera nahi bat. Bai? Eskerrik asko Zubiarte saio honetan eskaini guztuen arretagatik, ongi izan, arratsalde ona pasa eta beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.